Epa. Kaixo seme, Kaixita. te gustua ze, Ondare guztua. 3 segundu uzten dezkizut. 3 segundu zetako. Kentzeko hanka horiek. Kaixo. Utzi bakien. Kentzeko hanka horiek kojonian. Beti bezala, etxi erotxo kanpuen uso. Kentzaka, tio. Ez, nire Ah. Ja, zer mondua. Nahikoa da, neko elkartzen manduen. Beti gara ematen etxien, sagar mila baino gaiztua ez. Biderek alkarren moduko Kontua jokatuko du, bale? Zakien! Aitana, okupatuik dago. Kolestia badan babetuko diago. Bai, gaze. Bakatu fatoreko lokutu bat etzeko. Bai, okixe, behar animatzen guatzen jokatu. Kaixo, guza, Aitana? Gazen da. Eskibaloia jokatzen joaten baga? Ide hau, nahi zaro. Nahi ma. Ni balon hartuko dut. Ando no. Etxia nua. Bidea mundua joango dut. Guke bai. Vale. Nik ez dut jokatu ber, hankan mina dakar. Ta leherreinik no. Bale, orduen zu epaile. Apa, Kaixo. ze modu zei? Ba, ni oso ondo, no? Lehen apustu bat ibazi da errebi. 20 € ibazi datzi. Joe, hoi sortia. Nina zigortu dino hoi azitagatik eta gainera periatan ez nez benga arte gelitu. Ez du adosten. Joe, bazea putadia. Nik iaia gaupa segin berdu. Eske, domo puerga bat eta zu etxien. Nire bion artea getuko naiz, baldin eta baldin etxea puntualez etortzen, esan zen amak, ja nola lotan jonko dian, hanka punteta sartuko naiz eta zen, ez ja intiatuko. Ba, nik diru gaio dukat feiatan gastatzeko apiki, zaldi bat josi berdote. Ez flipatu, zaldi bateko 2 € baino gehiago balio duka. Eta nun gorde behar duzu, iuzka ezpien? Ez, etxe ondoko larrien. Hori oso txikia da, eta gurasoek ez dut utziko. Ba, izu, pentsetazu. Nire lengusurek behorrak dukatzi. Eta ez da inpolita. Goizean jaiki behar da jana emateko eta atxaldien eta gau bien gauza bea. Bai, egia da, ikuskot. Bueno, guazen buelta bat ematea. Bai, gozio ez alperat, ez azten kamero den da. Venga.
Kaixo. Kaixo. Kaixo, barkatu txokola itenak nintzen. Hau kontuatasuna hau. Nola ez beti behan du. Hain eska barkatu, Bueno, ¿qué kontuko deago ametxik beurre betetzeko? Ba, ez dakit. Zer jazten zaizta irene soltat dago modu batzuk oparitu baten diatzi? Zuki noi, horitzetan huria zue konformezei. Bai, ondo jazten zaigu. Kaixo. Epa. Batuko gea zurore sorta bat, mesedez? Bai, hoxe. Zerbait gehiago? Ez, ona xezten bat da. 3 eurotan hori. Bale, oizu. Ale, Agur. dago, guai bunbenak jostea zanko ga? Vale. Txokolate marronezkoek ala txuriek. Merkeenak. Bai, da, Bale, ba, orduen marronezkoek. Bai, hartuta gazten hemendik musika dakareta. Zorionak, ame! Eskerrik asko, pasa. Ongi ezengak jatu. Ongi, beti bezala. Bueno, eta goizia, ongi hasteko zerbait hartzen badu? Ba, ni gonbidatuko zait. Bueno, zu gonbidatzen baduzu. Han badago taberna bat. Venga, bagazen. Zer nahi dezai? Buf, ni Coca-Cola bat. Mali bai. Egunon, baita zurire, 3 Coca-Cola, mesedez. Latan o basuen nahi odezai. Latan? Bai, hobeto latan. Ba, latan. 10 euro. Eskerrik asko. Izan, Australia nuela bizitzea. Australia? Hain irrutia? Bai, aldatzeko gogoa dukat. Leku diferentiek ikusi, kultura diferentiek ezautu, bakizai. Nundoin neure gogoa, hain neure izango ba. Gogo handia izan beharko da, leku ederren da. Bai, bueno, etorko nahi bizitan bakizia. Nire ez dukin fateko eta Nire laneko jefia infernuko da bromendo gaiztukoa da, klaro, beste enpresa batetik arri da, eta guai denoen nahi dugu modua. Basun jaio, basun nazi, etxea etorri eta nagusi, gorriek ikusten duatzi. Ba, nemaztiek izateko, zortzitik zortzia itentua faiek bela uninekin. Ba, ondo legoke, oiitea. Ba, ondo legoke, baina eske ni Australia noan. Behar noiz ozi. Ba, hemen pare bat hilabetea. Pues lau edo bosta faiko emango digu denboa. Baina fai honak ez du nola honek egin behar. Ba, jondo, ui, berandu da, fanko ba? Ale ba, ozen. Euskadi askatzeko oraintxe dugu aukera.